Hamabost zauri, Karmele jaio. Horretarako daude laguna. Kopeta leihoaren kontra duela, kalera begira dagoane. Horrela geratu da Josebak atea indarrez itxi eta etxetik alde egin duenetik. Bertatik ikusi du Joseba ataritik irteten, kotxera sartzen eta abiadura handian urruntzen. Kalea epantzen duten gabonetako argien artean galtzen ikusi du eta bonbila horidunen argiak itsututa dago orain. Begietatik ateratzen ari zaion negarrak haien distira biderkatu duelako. Belarri azpietan sentitzen ditu bihotzaren taupadak. Kolpe bortitzak dira. Josebarekin izan duen eztabaida gogorrean hark bota dituen hitzak bezalakoak. Min egin dio. Horregatik egin dio txilio. Horregatik jarri da zoro baten moduan. Eta horregatik esan dio joateko. Alde egiteko, ez duela gehiago ikusi nahi. Eta esan duen azkena gezurra delako ari da orain negarrez. Kopeta leihoaren kontra. Gabonetako argietan itsatsita begiak. Telefonoaren deiak esnatu du. Kopeta kristaletik urrundu eta begiak alkandoraren maukarekin zikatuz hurbildu da telefonora. Eztul egin ondoren belarrira eraman du aparatua. Nor da? Esan du Josebaren damu ahotsa entzuteko itxaropenaz. Baina ez da, Lidia da. Eta une batez lagunaren ahots sendoa entzutean zabaleko giharrak lasaitu egin zaizkio. Norbaitek atea zabaldu izan balu bezala haize freskoa sartzen sentitu du gelan. Lidia. Egoera larrietan lagunak izatea zein ona den pentsatu du. Lidia maitea. Zer moduz, guapa? Nola zabiltza? Zelan zabiltza? Jakiteko deitzen dizut, eta zaitut inon ikustea eta. Non eskutatzen zara, guapa? Tornado bat, halako da Lidia. Hanek noizbaitek telebistan ikusi dituen tornadoak bezalakoa da. Aurrean jartzen zaion edozer kolokan jartzeko gauza. Tornadoak etxeetako teilatuak, zuhaitzak eta kotxeak airean eramaten dituen bezala. Horrela jaurtitzen ditu berak hitzak. Lidia, zer moduz? Non egongo naiz bada, etxean. Katarroa duzu ala? Zein ahots da hori? Bai, pizka bat, bai. Bueno, kontaidazu zerbait. Asteak dira ez dugula hitz egiten. Ba, egia esan ez nauzu oso egoera honean aurkitu, Lidia. Lizkarrean aritu naiz Josebarekin eta... Bai, bronka izan duzue, moztu dio Lidiak. Bueno, zaude lasai, badakizu nolakoak diren gizon hauek. Ni ere askotan haserretzen naiz bingenekin, ez pentsa, baina gero beti konpontzen gara. Bai, baina oraingoan, atzo bertan, elkarri garrasika amaitu genuen arropa denda batean, moztu dio berriz. Erosketak egitera elkarrekin joaten garen azken aldia dela esan nion. Badakizu nola jartzen diren gizon hauek dendetan. Benga goazen, benga goazen. Ahotsa aldatu du azken hitzak botaratzekoan. Gizonezko ahotsa antzesten saiatu da. Bueno, ez zatoz nirekin gehiago, esan nion. Ez zatoz eta punto. Eta esan zidan, ba ez nator. Eta ni orduan haserratu egin nintzen, baina benetan. Eta etxera heldu ginen arte ez nion hitzik ere esan. Bai, esan dio Hanek. Joseba nora joan ote den pentsatzen ari den bitartean. Bai, neska. Baina gero konpondu zen dena. Zurea konponduko den moduan, ez kezkatu.
eta gogoratu gogor egin behar zaiela. Zer arraio. Ahal izanez gero, esaldia bukatu gabe leihora begira geratu da eta kanpoaldeko izar argitsuaren ertzak paparrean sartzen sentitu ditu. Nola ahal izanez gero? Zer esan nahi duzu? Bueno, zuk sorte handia izan duzula Bingenekin. Zuk ere ezin zara kezatu Josebarekin, guapa. Benga, gaurkoaz aparte, nola zaudete? Zerbait erantzun behar zuen Anek, baina bat-batean ahaztu zaio. Hain justu begirada leihoaren alboko mahai gainera urrundu eta gainean dagoena ikusi duenean. Josebaren giltzak han ikustean hitzik gabe geratu da eta berriz eztutu zaizkio Zabel aldeko giharrak. Etxetik irten aurretik bertan utzi ditu giltzak. Berak oparitu zion giltzatakoan bilduta. Eta Anek ulertu du, ez da bueltatuko. Ez da bueltatuko. Ez da bueltatuko. Hor zaude, gelditu du Lidiak. Aneren erantzunaren zain. Bai, nola zaudeten galdetu dizut. Bueno, egia esan, bai, suposatzen dut denak bezala. Egia esan, gu ere oso ondo gaude. Naiz eta tarteka liskarrak izan. Baina niri gustatzen zait liskar batzuk izatea. Zuri ez, gero bakeak egitea hain polita izaten da. Lehen nola kontatu dizudan arropa dendan azerratu ginela. Bai, bada, Bingen etxetik atera eta ordu erdira han agertu zitzaidan lore zota batekin. Loreekin, barkatu egin behar izan nion. Zuri ere berdin gertatuko zaizu, ikusiko duzu. Ez dut uste. Mahai gaineko giltzei etengabe begira dago Ane. Nola ezetz, neska? Baietz. Nik ere ez nuen uste eta han etorri zitzaidan. Lore eta guzti. Bingen berak bai izan zuela sortea ni aurkitzean. Ez duzu uste? Eta barre algara bota du hitz egiten jarraitu aurretik. Gainera, hau ez esan inori. Azken bolada honetan lanean ere sortea izaten ari da. Bai? Bai, lanpostu berri bat eskaini diote. Ane telefonoaren kableari bueltak ematen hasi da eta bere irudimenean Joseba imaginatu du giltzat tokitik bulegoko giltzak eta bere amaren etxekoak amorru biziz ateratzen eta geratzen direnak mahai gainean uzten. Lidia isilik geratu da une batez, baina Aneren erantzunik ezean, aurrera egin du bere kontuekin. Salerosketako burua izateko eskaintza egin diote. Berriz gelditu da isilik, erantzun baten zain, baina Aneren arnaza baino ez du entzun. Bai, pozik dago. Ni ere bai, baina pizka bat kezkutat nago, erantzi du. Kezkatuta nago bidai asko egin beharko dituelako eta etxetik kanpo ibiliko delako asko, badakizu. Bueno, zu ohituta zaude, ezta? Joseba ere atzera eta aurrera ibiltzen da, ezta? Bai, dena den, azken boladan gogorra izan behar da, ezta? Ezin dut neure burua imaginatu etxean bakarrik, senarraren deiari itxaroten. Egia esan behar badizut. Nahiko larrituta nabil azken aldian kontu honekin, ez dakit. Lasai Lidia, ohituko zara. Esaldia bukatzean txistua irentzi du Anek, indarrez, eta begiak txikitu zaizkio. Ez dakit bada, erantzun dio Lidiak, ahotsaren volumena nabarmen jaitsiz. Lasai, ez zara bakarrik egongo, beti gaituzu lagunak eta. Bai, noski, eskerrak lagunei, unetxarretan bereziki, eskerrik asko Ane. Lasai,
Bai, lasaiago utzi nauzu, kezkatuta nengoen deitu dizudanean. Ez nizun ezer esan nahi baina. Kontatu eta lasaiago geratu naizela iruditzen zait. Lasai, Lidia, ez da ezer. Ohituko zara. Ikusiko duzu. Bueno, Ane, guapa, eskerrik asko. Pozten naiz zurekin hitz egiteaz eta bizirik zaudela ikusteaz. Muzu handi bat zuretzat eta beste bat Josebarentzat, Bai, muzu bat. Deitu nahi duzunean, Lidia. Telefonoa eskegi ondoren mahai gainean dauden giltzei begira jarritu du Anek. Metalezko giltzatakoan islatzen diren gabonetako argien geratu zaizkio itsatsita begiak. Sofak harrapatu izan balu bezala. Hurrengo orduan bertan igaruko du. Geldirik.